Kings of Jo, Kaliforniako power pop taldea biran da eta ostegunean Donostiatik igaroko da. Taldearen izenbereko diskoa bihar kaleratuko dute. 60ko hamarkadako melodiak punkaren energiarekin uztartzen dituen lana. Ane Berganzaren The Season Baby Scholar erakusketak gorputza eta espazioaren arteko harremana esploratzen du. Como un Ouroboros, como un montón de referencias que entran y salen hacia adentro. Soinu, irudi eta narrazio elementuak erabiltzen ditu, ikuslea modu parte hartzailean murgiltzeko, une intimoak eta memoria pertsonala batuz. La Famille antzezlanean, Samuel Banshetrit antzerkigileak umore fina eta emozio sakonak kombinatzen dituen ikuskizuna aurkezten du. Egoera komiko eta hunkigarrien bidez, gizakien akatsez barre egitera eta familia batasunaren garrantzia sentitzera gonbidatzen du ikuslea. Ignasi Taltabui eta Tomas Fuentes umoregilek gidatutako La Ruina saioa Iruñean izango da bi egunez. Quería decir que lo que voy a decir de mí misma, yo soy otra persona ahora, ¿eh? No soy Umore ikuskizun honetan, parte hartzaileek eta gonbidatuek euren bizipen deserosoak partekatzen dituzte. Barre artean, lotxa, harreman tentsioak eta gizakien ahulguneak erakutsiz. Anje Dualdek kontzertu berezia eskainiko du Niko Etxartekin elkarlanean Bilbao Basket Fest egitarauaren baitan. Bi artistek euren ahotsak eta soinuak batuz, euskal rockaren tradizioaren mamia erakutsiko dute. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.